Donostiako eta Gipuzkoako hainbat lekutan grabatu zen Rifkin Festival Woody Allenen pelikula. Gaur zinemaldia berarekin estrenatuko dute, baina herritar gutxi batzuk ikusteko privilegioa izan dute dagoeneko. Taietako bat gurekin dago, Urtzi Urkizu. Kaixo, ongi etorri. Kaixo. Bueno, zer iruditu zaizu Woody Allenen pelikula? Bueno, ondo. Bai. Woody Allenen ohiko obsesioen eta pertsonaien tankera daukan pelikula bat, baina bai, bueno, Donostiako txokoekin. Pertsonai oso neurotikoak eta ez, betiko urduritasun horrekin, berea duen urduritasun horrekin edo, ez? Bai, gaina protagonista da judutarra, Nova Yorkekoa, hipokondriakoa eta emakumeekin arazoak dituena, ba bueno. Ba bera. Bai. Ba, ez, Donostian kokatua dago, Donostia aipatzen da pelikulan. Bai. Mm-hmm. Denbora guztian, ez gainera Donostiako zinemaldian girotuta dago, historia guztia gertatzen da Donostiako zinemaldian. Hau da, emakume bat da, bueno, zinemagile ospetsu baten agentea eta mm-hmm. prentxara ematen duna. Hori da Rifkin. Ez. Emakume bat. Orduan, bera dator Donostira senarrakin. Senarra da idazle frustratu bat eta zinema irakasle izan zena eta behaien harremana ez dihoa oso ondo eta badirudi emakumea, bueno, spoiler gehi egin gabe, bueno, bere bidetik doa eta gizonak, ba, ez dutzen du mediku bat, doktore bat espainiarra, Elena Anaia, mm-hmm. eta, bueno, haien artean sortzen den pixka bat harremana, eta bidean, ba, juten dia zautzen ere, Donostiako txoko batzuk, Pasai Doni Banea, adibidez, oso ondo azaltzen da, eta... Osa, pixka, bueno, gidea turistiko kutsua ere badu. Ez dut uste, gehiago da gida zinematografiko bat, ze pelikulan zehar daude ametsa asko, ez? Eta orduan, ametsa horietan protagonistarenean daude irudikatuta zinema europeoako hainbat, eta bueno, amerikarreko baita ere klasiko askoren keinuak eta imitazioak, eta keinu horiek zinemazale askorentzat nik uste erakargarriak izango diela. Azken finean, zinema maite duen ikusle batentzat pelikula atsegina izan daiteke, ez da pelikuloi bat, ez da sari asko eramango dituena, eta ez da Woody Allenen pelikulein onenetan ere sartzen. Iruditzen zaite lehenengo garaiko Woody Allenen horren mailara ez da iristen. Baina, bueno, kaskarra ere ez genuke esango. Eta bai pixka tarritu nagoena da, Printzipe Aretoan egon naizela, eta oso txalo gutxi entzun ditu dela bukaeran. Ja, baina, bueno, tristura ere badago, ez? Tristura giro bat edo ez dago zinemaldian. Horregatik ez dago la erakustaldia hundirik ni lengoan egon nintzen batean, eta hala egizu zitzean txalorik ere etzan egon, ez da protestarik ere. Ez gaude denok pixkat lehelotuta bezala. Bueno, ez dakit, baina umorea ez dezagun galdu, ez? Eta saiatuko gara hemen zurrelako butakan, ba, bueno, zinemaldian inguruko historiak ere alaitasunez kontatzen, iritzen bat zaizu. Hori berezkoa dugu. Eta, bueno, ez diazu galdetu, baina ore bat eta privilegio bat egunotan zurekin lan egitea horrelako aktore batekin. Nola galdetuko dizut hori ba. Ba, eskerrik asko nire oso gustara nago. Bueno, pelikula ara itzuliz, Donosti agertzen da, Donosti eder bat agertzen da? Edo? Bai, egia esan, bai. Ba, Donostiarrek erraz identifikatuko dituzten tokiak daude, eta zinemaldiaren bueltan, ba, bueno, bai, Maria Kristina ingurua, Frantzia pasealekua, Bulebarko kioskoa, beste, bai, badaude, Aieteko parkea ere momentun batean, Mirakontxa inguruko pasealekuak, bai, egia esan, gainera, historiak badu zentzua, ba, zinema jaialdi batean, pixka bat, nola girotuta dagon, eta izan zitekeen Cannes edo Venezia, baina kasu honetan Donostia da, eta irutzen zait, abidez frantsesei, ikusle frantsesei asko gustatuko zaien pelikula bat izango da. Eta lortzen duzu hemengoa izan da, pixkat perspektibaz ikustea lekua, zaskotan hemengo kaleak edo gure kaleak ikusten ditugunean, sinesgarria egiten da historia, hor kokatuta dagoenean. Ba. Hemengoa izan da, eh? Bai, nik uste baietz. Lortzen duzu pixkat perspektiba hartzea, ba. Distantzia pixkat hartzea. Bai, gainera, astentzea ikusten da, bakizu Woody Allenen pelikula da dela, inglesez hitz egingo dutela pertsonaia guztiek, direla izar batzuk, datozenak Donostira, eta giro hortan, ba, bai, nik uste sartzen zehala. Ez dago referentziarik euskal kulturarekiko ezerre, bakarrik zein ederra dan Donostia, ze ondo dagon jaialdia,
gaueko, bueno, ez dakit. Bai, musikarena, bai, detaile txiki bat bakarrik, eta hori gaina bihar ezautuko dugu. Iñaki Salvador musikaria azaltzen da momentutxo batean piano jotzen Altxerri tabernan. Bueno, sistema bitxia da urtengoa, ez? Sarrerak eta lortzeko. Nola egin behar da? Bueno, alde batetik, publiko orokor guztiak, herritarrek izan dituzte egun batzuk internet bidez sarrerak hartzeko, bakarrik internet bidez, eta akreditatuentzako dago sistema bat, baita ere, klabe baten bitartez, eta hor aukeratzen duzu filma. Hor, iten zaizu, deskargatu zure akreditaziora. Orduan, akreditazioaren QR kodera dihoa sarrera hori. Gero, kontua da, zinemara jutean zeanean, ni gaur konturatu naiz, asko zobea dela, ja, sarrera imprimitatuta izatea, ze, bai, ze juna izenean, deskargatuta zeukaten sakeleko telefonoan beste bi akreditatuk, eta izan dituzte pixka bat arazoak hor sistemakin eta sartzeko, ez dakit, urrengo dugunetan igual ez du arazorik emango. Ez duke, eman behar berez. Ez, berez ez, baina ni sakelekoakin baino, nahiago dut nik izan, igual ja, pixkat biejuno naiz, baina sarrera paperean imprimituta. Bai, bueno, oso ekologikoa ez da. Paperean eraman behar izatea. Baina, bueno, berez asmoa ez da paperean eraman behar izatea. Ez, sakelekoan erakutsita, bai, aurrera. Baina, bueno, bakizu, bakoitzak hemen gure mania dazka. Baina, nik nire paper zalean naiz, bueno, ikuste duzu. Bueno, ze beste pelikula ikusteko asmoa daukazu edo, ze ikusi duzu orain arte? Bueno, ikusteko akora izan dut, Patria telesaia, osorik, eta hori izan dut aukera ikusteko, etxean ikusi dut. Bueno, badakizu Ane Gabarainekin egongo garela bihar, abertze kontatzen dugu. Bai, hori da, eta Ane Gabarainek sekulako papera egiten du, beste aktorek ere bai, zen Mikel Askorainek adibidez oso oso ondo lan egiten dula, baina. Gaia, edukia, tratamendua. Bai, tratamendua. Hori guztia bagenekin, ez? Bagenekin, bueno, badaki, Patria liburua irakurri dutenek, edo... Edo sare sozialetan haren berri izan duenak. Bai, baina, bueno, obeda, bintzat, zerbait jakitea historiaz, eta, bueno, kontua da, dila bi familia, familia bateko gizonak aita enpresaria da, eta jasotzen ditu mehatxuak, pintaketak, eta, ba... dirua eskatzen dioetak, eta gero beste familiako seme zarrena etan sartzen da, eta atentatu batean parte hartzen du, eta atentatu horretan hiltzen dute enpresaria. Bi familia horien historia da. Gero, kontua da nola dagoen hori kontatuta, eta iruditzen zait momentu askotan dagoela pozoinetik, abertzalekiko gorrototik kontatua, euskal kulturarekiko ezjakintasunetik, badaude detaile batzuk ez diela inola zere sinisgarriak. Guretzat, ez dira sinisgarriak. Guretzat, bintzat, karo, thriller batean Txileko hegoaldeko ikusle batek Euskal Herria zaskorik igual ez baldin badaki eta ikusten dunak edo Kaliforniako batek ikusiko du drama bat eta thriller bat eta baina alare narratiboki ere nola kontatu den historia arlo politikotik aparte ere ez nahu askorik asebete. Eta daude estena batzuen errepikapenak etengabekoak plano desberdinak hartuz, pentsatuz momentu batzutan horrekin historioaren dramatismoa eta tentsioa lortuko dezakezula, eta nahi ez zait iruditzen, eta gero gauza batzuk inolako zentzurik ez daukatenak, apaiza oso muturrekoa, iaia, falta zaiona terrorista zat jartzea. Patxi Santamariak egiten du, ezta? Ba, eta gero, detaile batzuk ere ez dira oso sinesgarriak, abidez, etako presoa kartzelan dago. Juten zaio anaia gaztea, ez da izen bat urten ondoren elkarri ikusi gabe, edo denbora bat, mintzat, elkarri ikusi gabe, hasieran ze poza bata bestearekin ustez, eta presoa hasten zaio iseka homofoboak egiten. Homoseksuala dalako anaia. Hainbeste denbora elkarri ikusi gabe egon ondoren ez daka zentzuik, gauza batzuk dira bai narrazioa, histori hori, baina kontua da idazleak berak, Patria azken finean da idazle bat esantzuna
berak nahizula abertzaletasuna desprestigiatu eta abertzalen kontra egin eta liburuan ja. Ba, oso garbi gelditzen da. Ematen du behintzat persona horiek ez dutela kontra esanik erakusten, ez? Eta mundu guztia dauzka kontra esanak, eta hori izango zen, niretzat behintzat interesgarria, ez? Norbaitek azaltzea personak, persona bezala, eta hori ez, bere kontra esanekin, eta nahiz eta autu batzuk egin, hori niri behintzat da, personaien gan interesgarria iritzen zaidan, ez? Baina, esaten duzu dunez, oso planoak dira eta oso muturrekoak dira, ez? Bueno, momentu batzutan badaude kontraesan batzuk, eta kontraesan horietan asko laguntzen dute, aktorek sentsibilitate bereziakin lantzen dituztela pertsonai horiek eta gizatasuna ematen diotenak. Baina gero badaude hori historiatik ateratzen zaituzten zenbait detaile, ez? Esate baterako, dihoazte hiru neska gazte omenaldi batera, eta daukate jarrita musika, mucha policía, poca diversión, kontrola iristen da eta ez dute abestia kentzen. Ba, no, dia horiek ez dira kuestio politikoak, dia gauzak ez dianak sinesgarri eta ateratzen zaituztenak ez daulako benetan euskal... Ausarketa... Ez, eta gidoian ere ez dagoela euskalduntasunetik, euskal herritik... Bueno, euskal herri batetik egina dago, ez? Bai, oso bai, partziala, euskal herri igual. Batetik, bai, bai, ze hori ere aitortu behar da. Ezin da esan, egin digute eta guk egin behar dugu ze egingo digute, ez. Ekoizle eragilea eta gidoilaria Donostiarra da, Aitor Gabilondo da, eta berak aukeratu zuen patriaren eskubideak erostea eta errealitate hori bere moduan horrela kontatzea. Baina, zilegi da baita ere, gero kontatzen duen hori ez baldin bada fidela errealitatearekin, ba, kritikatzea eta ikustea ez dela errelato bakarra eta errelato erabat sinesgarria ez dela hori. Beste kasu bat, zazpigarren ataleraino ez da iristen tortura kontuak eta, bueno, azaltzen da zazpigarren atalean. Baina torturatu duten hori eta kide hori torturatzen dutenerako azaldu da eta kide horrek akatu dula, hildula jende asko. Ja, justifikatzen da ordu nola baita. Eta inolako momentutan ez da iradokitzen arma bat inoiz hartu ez dutenak ere torturatuak izan direla. Aldiz, etaren helburu izan direla bai azaltzen da, bai enpresari bat, beste herritar, ba, gizarte zibileko beste pertsona batzuk ez direnak guardia zibilak edo poliziak. Orduan, hor ja iruditzen zait badagola oso parteko ikuspuntu bat, nobelan zegoena eta teleseian ere badagoena. Bale, oso partziala orduan, ez? Horren arira eta bi hitz joan egin behar dugu, Mikel Zabaltzaren dokumentala ikusi behar duzu. Bai, bai, bai. Gaur berrian gainera azaldu dira. Hemen ilobak, Mikel Zabaltzaren ilobak azaltzen dira dokumentalean eta uste dut oso dokumental indartxo izango dela, aste artean ikusiko dugu eta beste egun ematean ona etortzen baldin banaiz. Bai, komentatuko dugu dokumental hori eta ikusitako beste pelikula batzuk, ze euskaleko izpenetan ere badaude dexente, euskarazko lau fikziozko film, Nora, Ane, Atarrabi eta Mikelatx, eta Hiltan Paiak, beraz, badau izango dugu zer komentatua zurrelako butakan urtero bezala. Osondo, mamile esker etortzea batik. Ba, eskerrik asko.